Ez dut piperrik ikusten. Zer da? Mozolo gazte irekia, entzun ezazue gure proposamena. Proiektua berez hasi zen pasaden ikasturtean Eusko Jaurlaritzak antolatutako gazte ireki proiektuakin, lehiaketakin, eta hor gure ikasleek sortutako ideia hortatik, Euskal Beka deitutako ideia hortatik, Sargoi plataforma hau sortu da, eta momentu honetan hortan gaude, Sargoi proiektu honetan, printzipioz, baloretan oinarritutako sare sozial bada, non gure irakaskuntza elkarte ezberdinekin eta ikastetxe ezberdinekin helburua litzatekeena proiektu ezberdinak martxan jartzea, gizarte aldeko proiektuekin, eta beste nolabaiteko jarduera gure ikasleentzat onuragarriak izan daitezkeen proiektu ezberdinekin. Gainera horrekin batea, sare sozialen erabilpen egokia edo erakusteko asmoakin sortutako tresna dugu, eta benetan, orain arte izandako esperientzia benetan ona, esperientzia benetan onuragarria, eta guretzat ere irakasle bezala, tresna erabilgarri bat izan daitekeena. Eguneroko lan hortan, segimendu bat egiteko, jarraipen bat egiteko, gure ikasleengan, eta batez ere, esan ditudan balore onuragarri horiek eta bultzatzeko, eta beraentzat onak izan daitezkeen praktika eta ekintza honan bultzada. Sargoi es un proyecto pionero de innovación educativa que permite fomentar valores en nuestros colegios, donde los alumnos y alumnas pueden crear proyectos y, lo que es muy importante, donde los tutores pueden evaluar y reconocer las capacidades psicosociales y humanas de los alumnos. Berez, plataforma esan dezagun ideia bat egiteko, Facebook antzeko plataforma bat izan daitekeela, antzekoa, baina beti ere praktika onak eta bestelakoa bultzatzen. Batetik ikasleek beraien profila sortu behar dute, berez jasten dira ezagupen minimo horiek izaten, eta gure aholkularitzakin ikasten dute nola sortu, zenolako ideiekin eta zenolako itxurakin bete. Eta bestetik, benetan oso interesgarria ikusi dugun manifestu vital bat, bizi manifestu bat sortu behar dute, eta beraien barnean nolabaiteko hausnarketa egiteko aukera ematen dien proiektua. Non bakoitza bere buruari galdera interesgarriak egiten dizkio bere buruari, eta hortik aurrera lan kooperatibare, elkarkidetza eta bestelako proiektuak sortzeko aukera ematen duen sarea. Non lankideen artean, familiak inplikatuz, irakaslegoa inplikatuz, helburu hori jarraitzen du. Para la Asociación Apoyadora BET, una asociación dedicada a la búsqueda de la cura de esta grave enfermedad y el desarrollo de proyectos científicos y tecnológicos, la colaboración con la propuesta de innovación educativa que es Sargoi nos posibilita que un montón de alumnos y centros educativos como el de Asular colaboren en nuestros proyectos, diseminen nuestros proyectos y reivindiquen unos valores para generar un nuevo modelo de construcción que permita que las enfermedades raras dentro de poquito dejen de ser un grave problema para esta sociedad. Lotura horrek Sargoi daukana proiektu solidario desberdinekin ere azpimarragarria da daukan garrantzia eta kasu konkretu honetan Asociación Chernobyl elkartearekin. Adibidez elkarte hontako voluntarioa naiz eta ikusten dut oso ona dela gazteen artean ideia horiek bultzatzea eta zabaltzea. Jakin dezaten hemengo errealitatea hau dela, baina Ukrainian beste errealitatea bizitzen dutela beraien urteak dituzten neska-mutilak, eta laguntzeko modu bat izan daitekeela. Eta denok irabazten dugula beste errealitateak ezagutzen eta aldegun heinean beti laguntzen. Orain taldeka ari gara lanean eta sortu den
proiektuetako bat izan da Txernobileko umei laguntzea. Nola lagunduko diegu? Guk behar ez dugun arropaia etxan dugula, ez dugula gehiago erabiliko, haiei emanez. Orduan, Sargoien bertan jarriko dugu proiektu bat Txernobilei laguntzen, eta han berri guztiak txertatuko ditugu. Y mi madre me cuenta que los de Chernobyl necesitan venir al País Vasco a diferentes familias, pero nosotros entendemos que es mucho esfuerzo traer niños de Chernobyl al País Vasco. Entonces hemos pensado recoger la ropa que no necesitas y dárselas a ellos. Sargoien kreatu dugu proiektu bat, izena erregabe asko zobe dela eta jendea ezain beste erretzeko pentsatuta dago proiektu hori. Zeba, gero ere kontsumoa jeisteko erretzen gainera galtzezu dirua gaixo jartzeko. Sargoi is a project that comes from the Humans Network, which is a social movement created in Bilbao, who connects people and organizations who wants to humanize the world. Sargoi gives you the opportunity to meet different people and also to more about yourself.